Kaixo guztioi, arrastion, jende desente dago, nik betzaten baino gehiago. Bueno, etorri zaretenok badakizue nora etorri zeaten, bale? Gu geu, tropa guzti hau, 10 bikoizlekea eta dragoi bola superren parte hartu dugu. Baina, gauza da, izatez, hau, estrenatu egin beharko zala lehendik. Baina, arazoak arazo, azkenean, 2 aste barru estrenatuko da Dragoi Bola Super. Así que, saietuko gara spoiler, nik ez egitea. Hau pixkat, zoramena da. Orduan, honekin hasi baino lehenago, nola esango zuet? Bueno, ikuste duzu el spoiler. Pasadan hilabetean, irailak 23an, heldu zitzaigun guztioi, berri oso txarra. Eta, bueno, izan zen, Joseba Etxebarriak, gure adiskidea, gure lankidea, Goku izan zena aspalditik, Dragoi Bolazetan, eta hainbeste pertsonai, utzi dituela. Eta hitzaldi hau hasi nahi nuke, batez ere, berari, omenaldi bat eginez. Así que, bideotxo bat ikusiko dugu, bale? Haupa lagunok, ni Joseba nauzue, eta urte batzuetan, Dragoi Bola Zetan, Gokurena egin izan dut. Orain, urteak aurrera joakuz, da badakizue, hemen betiko inorrezkara, eta Goku urteetan aurrera espadoa ere, gugu bintzat aurrera goaz, eta gure ahotzak orain ez du ematen horretarako. Orain Gokuren aita edo aitona aiteko agian bai, baina hortik aurrera gutxi. Jakina, ez dago arazorik, baina hain indarran dia erabili ondoren, leherregindak geratzen zara. Bai, baina ezek Bulma jo duenean zutan jaiki zara nire emaztea, eta ikaragarrizko supersaia bihurtu zara bapatean. Eta hori da, apur bat, gero itzultzaile lana begiten dodaz, bai espotetarako, kuinetarako, gero marrazkitan askotan agertzen dira, holako kantako da, horre dana, ni eskuetatik pasatzen dira, eta kantan letrak eta egiten ditut, eta horretarako, kantak itzultzeko eta, musika pixka bat, musika markatzen dutzu kantaren tempusa, eta orduan musika horretara egokitu behar duzuz letrak, eta horretarako bertsolaritza zaletasun izateak asko laguntzen dago. Bertsolaritzako euskarri asko erabiltzen ditu horretan, Xabier Amorizaren hiztegi errimatua, eta bertsolaritzako sarrera zera, errimak, eta hori lagungarri izaten da. Da kanta, egingo nituen euskaratu, ez da, milaka esateagoan naz, baina ehundaka kanta. Lehenengo urratzak emone bazana, eta arrezkero, gero handik urte batzuetara, zuzendaritza batzordean tarteko izan nintzen, eta momentuz hor jarraitzen dut, bai talde antolatzailean, bai zuzendaritza batzordean. Orain gogoratzen dut, aitaren belaunetan jesarririk nengoen, bai, ongi gogoratzen dut orain. Herriko txapelduna data. Hori ezinezkoa. Badakizu nork eraso digun? Xibat erraldoi batek. Kapitain, jota nago. Baina orain arte ezin izan dugu eskutitz bakar bat ere eraman, hegazkin guztiak erori dira. Itxaron! Zergatik egin irri, enienago pozik eta enaiz mutil eder pagman baizi. Hil egin nahi izan zaituela orduan musika gogaikarriarekin. Ez zibili presaka. Agian dena ez da izango zuk nahi zenuen moduan. Ez da zola? Zuek gaztegiak zarete. Nor dago zuen atzean esan? Zu bai babalore puska itzela. Apustu egingo nuke horrela etzarela erasotzeko gai. Panengana urrats bat gehiago hurbiltzen bazara, nire almen osoaz betetako kamehame uin 10 aldiz handiagoa erakutsiko dizut. Ezaiozu amari benetan sentitzen dudala. Beti oso neurekoia izan baina izberarekin. Gohan. Pero aukera ederra izango zenik ez nuen hemen espero.
ia ero joan nintzen ta bertan nengola aita hil zitzaidan gero nahiago nuke edo zer baino hemen bizirik balego hemen bizirik balego. Bueno, ba, Joseba, zauden lekuan zaudela, hau da zuretzat, eta espero dugu zurekin egotea urte askotan. Bale? Guretzako gainera, ez guztientzako, baina batzuentzat, batzuei, tokatu egin zitzaigun berarekin lan egitea, eta niretzako maixo izan zen. Orduan, hau ostean, orain bai, hasiko gara, hitzaldiarekin, pixkat solasaldia izango da, ez hitzaldia izatez. Pixkat hor egongo gara bero-bero, eta lehendik hasteko, ezagutzera emango dizuet, casting osoa, ezta? Orduan, hemendik daukagu, Txalo Beroa mesedez, Gaizka Soria, Ibone González, Otra González, Imanol, Amalia Ugarte Rulia, Julia Miraola, Andrea San, Sofía Izagirre, Mikel Zagatzatu, eta Ane Murua. Txalo Beroa. Da bueno, lehenengoak lehenengo, bideoak ikusiko ditugu, eta, claro, es que lo tengo todo preparado, ya. Orduan, hasiko gara, Gaizkarekin, a ver, hau ondo jartzen bada. Eskerrik asko, Iraola, eskerrik asko, y beti presto. Vale, orduan, Gaizkarekin gauza bat gertatzen da. Eta da, animea ere bikoiztu egin duela gaztelaniaz. Orduan, honekin hasiko naiz, eta gero ja euskarara pasatuko dut, bale? Mis habilidades son el manejo de la espada, la magia negra y la magia sagrada. Incluso derroté a la reina demonio Equidna en una ocasión. Estoy listo para luchar. Txalo bat. Eta behin bai, guazen alira. Hau, horrela egotea. No soy informático. Begira zeure ingurura eta fedea izatea, egia ikusi nahi ez izatea da. Honek ez du zentzurik. Zer diozu nire hurrengo albumeko lehen singela? Zirrara sortzen dizu, ez da apurtzailea? Jarri hiru garai ezberdin denbora biezan. Bai, orain sakabanatu gaitzazu. Zer? Heltzen zaretenean hartu garai hartako gauzaren bat. Bai, behin. Pentsatzen ekon naiz. Arratsaldean jotarekin egon gaitezke biok apur batean. Bostak arte ez? Zer? Jauna ez, mesedez, probazazu gure hori zopa mozkorgarria. Mi esker, sensei. Aizue, zer egin behar dut zuen lehiaketatxoan sartzeko? Iboneren txanda. ¿Te conocías?
Esker mila, Oier, esker mila. Larrialdia! Beloren kamioiak salte egin du bikekin. Konkonarriko dentistaren pare-parean. Abirrex taldea. Laguntzera joan behar duzue. Gailu sistema berria! Ventosa xurgatzailea! Prest! Hori izan da, bikaina. Kantatuko duzu lehenengotatik berriro? Ez egin jaramonik Linari estresatuta dago probagatik. Zoragarria izan da. Gero arte. Bueno, nik uste dut atsegina dela berak zure arima ezagutu nahi izatea. Kaixo, Rabel, aurrokirentzat da, baina ez dut inon topatzen. Orain, Imanol hemen dagoenez gero, Imanol lehenengo. Badirudi oinarrizko ezagutza baduzula. Ea niri irabazteko trebezia ere baduzu. Bai, majaki taldea txoria burruntzian baino estuago dago. Txoria eskatu behar dugu. Ez dakit ulertzen den. Informazio ona daukat. Askatu Clive eta ni ospetsu dingo zaitut. Ataria irekitzen denean, Lina 1905 itzuliko da hango Lina gelditzeko, ataria zeharkatu ez dezan. Sentitzen dut, sensei. Baina proba karrakasta izan duela esan daiteke, ez da? Furgonetak gelditu du, ez da? Eta krangak zain dauzkago, datorrela! Horrengoa, Amaia. Hiperita. Honelako harrizati urdinak galaxia osoan zabaldu ziren hiperkometa desintegratu zenean. Jakintzazu, oraindik igarri ez badiozu. Osabalaki dela zure aita biologikoa. Oi bat duk, mezuak bidaltzen zizkidak, ez zioat erantzuten. Esan behar diadala pentsatu diat. Beste norbaitekin abilela pentsa ez dezan, baina... beste norbaitekin abil, Naiz heldu! Ez dakit lortuko dudan eskai! Paraxuta soinean daramat! Salto egingo dut! Ezin dugu agente jauna, hau garrantzitsua da, zuaitzauek guztiak moztu nahi dituzte. Ez hori gezurra da, gu isilerazteko! Esan behar dizuet justu, ikusi dugun azkenengoan, hemengo 3 daudela, Amaia, beste 2 daudela, Amaia zaparte. Bale, horrengoa, Iraola Julen. Ojete. Ez egin jaramonik mamala horri. Erraza da hitz egitea kamera aurrean egon gabe. Zu aktore ona zara. Itzuli, ez dut horro hain gogor egingo. Ez. Bueno, azkenekoak beraz, egon behar du atzean eta... aurrean, bi bat daude ito puntua da. Botazio publikoa egingo da. Bai, horixe da jokoz kanpoaren araua, labur. Nik dio dana da, ahozko lanak aurkeztu behar dituztenok torturatzeko asmatu zituztela. Badakizu gehienentzat jendaurrean hitz egitea dela beldurrik hantiena? Hori bai ideia ona, entxaladilla franko, esteranko, haze ideia ona, motel! Hortik, ointxe bertan egin du. Bibon, osea, nire seneri asko gustatzen diago. Horrelakoa. Andrea, hurrengoa. Zaude, benetan ikusi dutena? Ez da izango Adrienen urte betetzea. Analisiaren arabera bidali didazuna zermet bat da, metal zeramiko bat. Formaren oroimena daukana, molekula bakoitzak bere kokapena gogoratzen du eta bere burua konpontzeko gaitasuna dauka. Ez kezkatu bongo txiki, lagunduko dizugu. Nori eskatu behar diegu laguntza nora joan ez dakigunean. Ez, berez ez. Banituen lau lagun min. Ja ez du. Ados, borrokatu nahi? Ez alperrika edu birziklatu! Urdin xafla bat aurkitu dut zuloa estaltzeko turbot kapitaina portura heldu arte.
Sofiaren... Sofia. Hitza eman zenidan. Animaliei eta niri lagunduko zenikula. Gure etxea gizakien eskuetatik berreskuratzen. Nolatan zara hain bihozgabea? Azeria bezain isil eta maltzur. Baduzu planik? Ladybugen ilusio bat sartuta? Geri! Geri, zure hutsa izan? Geri, zabeltzar hori barrurantz sartu beharko duzu. Xehetasunak ez daude argi. Nire idazkari xonek oso letra kaskarra dauka. Ea ulertzen dudan. Guk badakigu ikusi dugula. Saiatuko gara frogatzen, ikusten duzu baten bat, eta nik zuma. Txakurtxo gara eskai, jaio ginenetik daude hor. Horrengoa, Mikel Sagartzazu. Na, ez diot berriz nire alabaren gana hurbiltzen utziko! Kat Noirrekin bate gozo bat egingo dut. Ez genituzke utzi behar erreferentziatzat? Ez dut uste ikaratzekoa denik. Ikusi duztu pirata jantzita da bilela? Bai, noski. Odinek nahiko luken janedana prestatu dugu. Eta ikusten dituzun hauek denak sasoikonen loreak dira. Hauxe da jainkoei eskainiko diegun totema. Inuna barrean erreko dugu. Beldurtu egin zarete? Galdu ezkero herritik joango gara. Ados altzaude polizia agente motela? Nire bidea egin behar dut. Uste dut, hobeto nagoela bakarrik. Anteazkena, Ane Murua. Ez esan hori, zeur zopa zoragarria dela. Orain ez bazkaldu berri nago. Orain Super Julirekin geratu naiz ikasteko. Geroxeago agian, ados? Tira, agur zerri beltz. Vampiroak! Ezingo dute ies egin ez da? Odol xurgatzaileak dira. Ez ditazu sinetxiko, baina gosaria baino lehenagokoak daude mundu honetan. Museo hau babestea. Bai, hori garrantzizkoa da. Denek jakin behar dute josten eta isilik egoten. Barrekitan amaitzen duzunean, emaizkiguzu eskerrak eta ospa hemendik berandu baino lehen. Ez nau barrekitako irrikanago. Rabel, rabel, rabel. Egun tristea da gaur txakurrera ikitzaileontzat. Egon dira txakur horietarako oso egun latza. Eta azkenik nire burua aurkeztuko dut. Ez dizuen nire izena esan, ¿Tundas cojones? Joseba Kordon naiz, baita ere aurkezlea, eta, bueno. Biharrezkoa bada, alia babestuko dut. Edo zer egingo nuke alia babesteko. Elefant! Saltza guztietan muturra sartzen. Beti bezala, nire esperimentuek eroskor jartzen zuten beti. Nik dio dena da, zer aldatu zaizula aurpegia ondartzan markatuta utzi zenuenetik. Eta ez zaitu inork babestuko minekiten bat diozu, hemendik aurrera. Kontuan izan beharko dituzuen nire sentimenduak. Bale? Aizue, ekarri janari desente erraza data hemen gozetzea. Bide batez, zereal barratxo goxo bat jango dudala uste dut. Horregatik ekarri zaituztegu itxuratiak tira, dortokak. Itxuratiak esan dut? Ups. Bueno, aurkezpenak luzeak izaten dira, batzutan, bale? Baina, ezagutu dituzue guztiak, bale? Eta horren ezagutuko ditugu, gutxi gora bera, dragoi bolan egin dugunagatik, noski. Tarretarako ja, prestatuta dakat hemen, presentation. Ahí. Molto bene. Vale, pero hacemos esto. Vale. Qué susto, pensaba que iba a hacer esto. Vale, dragoi bola asunto, vale? Dragoi bola asunto. Gaitz Kasoria nor izango da? Son Goku!
pasadan astean Japan Weekenean, bueno, ja gaizka egon zan, ja asmatu egin genuen, norri izango zan horrengo Goku. Espero dut ja Goku izatea hasta el infinito y más allá, Zatitzet. Igone, mai txikia zein mai handia egin gau, bale? Entre otras muchas sorpresas. Esan behar dizuet, hemen dauzkagun pertsonaia bakarrik diela lehenengo 3 sagetakoak, bale? Zeren bestela spoiler gehiek izango lirateke. Mikel Sagartzazu, Tenshin Han Berrea, eta Botamo handia. Amaio Gartenen dia badoz da, Julen Iraola, Kibito Shin, aka Kaioshin. Honek ere entre muchas sorpresas. Andrea Valtende, eta Arane. Zaman bila daukazu pertsonaionekin, Andrea. Sofia Marron eta Zeino handia. Ojo cuidado, ze hemen dau lurraren, no esango nuke, lurraren jainkoa, eta hor jainko guzti jainko. Parecen monas, pero son destructivas. Oi, iba para atrás. Imanol Kiabe izango da, eta honekin esan behar dut, izatez, iamiko izketa guztian kaba zala originalean, baina ni muturra sartu nuen eta esan da, originalean asko zero beto dago, fonetika japoniarra izatez, eta kiabe. Hane murua tripletea dako, zeren puar da, baita ere txagoz, eta azkenik bidei. Eta azkenik, nireo, jantxa, berriak naiz, hanpulu baita ere, hau, hanpulu izatez, niretzako importantea da zeren Joseba Etxeberriak egin zuen azkenikoz. Osea, que Joseba egin zuen. Eta azkenik, Marreta. Orduan, bueno, ja hau amaitu dugu, ja no hay más, vale? Eta, bueno, hasiko gara pixkat galdeketarekin. Oin ja, zintzaitezketen nahi duzuenak, Plan, ja es un battle royale. Guzti hori esaten dizuet, zergaitik bikoizketa lanbide bezala? No os lancéis todos a la vez. Zergatik? A ber, nik egin izan, betidanik disfrutatu eta hotxakin, asko gustatu zezkita hotxak beti. Txikikatik, igual izango da nire etxean beti ondalako irrati bat de fondo, orduan, beti deitu dut atentzioa hotxek. Aurreago ikastolako irrati baten ibili nintzen, kariñokin izan da frikiko daria batekin, nire baita nintzen. Eta, pues una cosa lleva a la otra, eta Donostiko Binai Akademian sartu nintzen formazioa, bikoizketa formazioetera. Eta momentu baten, mixerren probaiteko momentua aurkeztu zen. Eta hortxe hon ginen, mixerretik gatozen dexente, etorri ginen. Eta proba egin da gero, honeta dedikatzen, esan kriston plazera. Eta hortxakin erlazionatatu eta gaina euskeraz, niretzako bintzat euskarari eta euskal kulturari beste indar bat eta presentzia bat ematea beti izango da gozada bat, osea, horregatik. Bueno, baita ere, nire kasuan, Julen bezalaxe, ni oso zinema zailan nintzen, eta baita ere, asko miresten dituen historiak, eta nire ikasketak bukatu ondoren, pentsan nuen aktore izatea, bukatu nuen Donostiko arte zineko tailerretan, eta hortik, binain bukatu nuen.
eta horrelaxe sinitzen ni nire lanetan, ez da, bikoizketetan, bueno, eta baita ere Donostin bertan egon nintzalako probak egiten, Bilbon baino lehenago, eta horrelaxe, non betetik hasi behar gara guztiok, ez da? Baina, akordatzen naiz, nire adolescentzin, hartzen zela ordenadoren eta jartzen da, doblaje Los Simpson. Eta mituko Antena 3-ek egiten zuten reportaje horiek notizitako eta horiek ikusten dut, eta hola urte batzutan hortxe dut izan bikoizketan mundue, eta nik karrera ukau nuen, baina berdet, nahi horina. Eta segitzen binaia, eta gaur arte segitzen binaia. Así que, nintzen, netzako altxorroa da, baina oso guztora nahi. Gainera, ez dizu esan, baina hemen gauden zuzendari bakarra da. Zuzendari gaztea, etorkizun handikoa. Venga, arrankatu. Bueno, nirea izan zen kasualitate handia, izan zen esan nire txikitako ametsa, esan ezer, txikitan nengoen bikoizketarekin interesatuta, esan gauza bat entzera ditziziena, baina normal. Eta gero egin dituen ikasketak, nik ikasi nuen itzulpen gintzeta interpretazioa, eta interpretazioa da osko itzulpena, eta egin nuen mastera, interpretazioko mastera. Eta hori esaten ziaten nire hau zela robotikoa, zera ganoa bezala. Eta orduan aplikatu nintzen, eta esan jode, hau betu behar dut. Eta hau betzeko, zen nintzen bikoizketa kurtso bat egiten, Euskal Zinema Eskolan, Eustun, Bilbon. Eta, ateirekiko jarduerari batzuk egon ziren mixerren, proba atereiteko, eta kasualitatez, nire lana dutu izan, eta horregatik izan zen. Haupi, nire kasun, bikoizketa deskubritu nuen oso txikia nintzanean, ez dakit gogoratzen norbait maite kutxunaz? Bai, bien. Bale, txikitan ikusten nuen maite kutxuna ikastola jun aurretik, goizian goiz, eta halako baten nire amari esan nion, txikian nintzanen. Ama, orduan maite kutxunak euskeraz daki. Eta nire amak, ez fijatzen bazea, berak ez esaten duenean, no esaten duagoarekin, eta orduan, nire gurak intzun, momentu hortan. Eta justo kasualidad, nire ama gaztia zanen, intzun bikoizketa ikastaro bat oso gaztia zanen, uste Eusko Jaurlaritzak antolatu zula bere garaien, ena oso ziur, baina gero gutzi entzun. Eta orduan behar, jakintzun, nola esplikatu, nola zijoan gutxura bera bikoizketan mundua, ez? Eta hortik aurrean ere burun neontzan beti gusani hori, eta ja, 18-19 bete nintunean, apuntatu nintzen pigailea. Eta hortik aurrera baita ere, atea zan aukera mixerren froga bat egiteko, eta orain arte. Holaxe. Nire niri betidanik gustatu zaigu zinea, eta nik esaten nuen konturatu gabe, hau da dago, de no sekin. Eta, 2021 urtean edo horrela, Disneyko filma bat atera zen, Luka ditzen zena, eta nire ezari asko gustatzen zaio, eta nire ere. Orduan esan nion, eta bikoizten badugu, esan zuen baietz. Orduan egon ginen, uda osoa, hori bikoizten, modo kasero, Eta, nire amak gero esan zuen, bilatuko dugu akademia bat, eta binain sartu nintzen. Eta gero, duela 2 urte sartu nintzen mixerren, eta oso guztura nago. Nire kasuan, pixkat, antzekoa, zezke, institutuan ere, antzerki talean nengoen, eta, pixkanaka, interpretazio hori izugarri gustatzen zian, eta gero, gogoratzen duzue bain plataforma, eta han bertan bikoizketa egiten zen, Madlibs edo, eta gero TikTok zer, hortxe hasi nintzen nik. Eta, ja, ikesan duen hau izugarri gustatzen zian,
Bilbon, la escuela de cine del País Vasco, hasi nintzen tailer bat, eta gero ja, Madrilen ere bai, juten nuen batzuetan masterclassera egitera eta hori guztia, eta mixerren ere bai proba bat egin nuen, eta hasta ahora. Eta hori. A ver, nik historia nahiko antzekoa, nik fisika ikasi nuen, nada que ver. Eta momentu bat iritsi zan, neola guztua lan mota horrekin, utzi nuen lana, eta ikusi nuen zela tailer intentsibo de doblaje binaien baita, apuntatu nintzen hobby, extraeskolar, eta egun baten etorri zidan Ausberrik fitxatzea, eta aukera bat eman zidaten mixerretik, así que, eta gaur arte, hori izan zan, duela bi urte eta erdi edo. Denbora gutxi nijoa, baina izan guztu. Iepa, kaixo? Nik txikitan ahots desberdinak jartzen dituen, ahots oso arraroak, eta, jendeak esaten ziaten, ikasi bikoizketa, eta nik, hau. Baina, azkenean, 2009an unibertsitatea utzi nuen, eta ikastaro batera apuntatu nintzen, Inbalen, ez bilatu, ez dago. Eta nik nuen mixerren hasi, nik K2000an hasi nintzen, eta, urte bat gero, mixerren sartu nintzen, eta orain arte, orain dela 3 urte. Urrengo pasatuko gara. Eta ni... Joseba, eta zu? Hola, hasi zinen. Hace tiempo, mucho tiempo. Ni txikitatik bikoizketa maite izan dut, euskal bikoizketa, eta, labur biltzeko pixkat, Bartzelonara jo nintzen, bikoizketa ikastera. Interpretazio ere ikasi nuen, antzerki gintza, eta oso ondo egon zen. Eta hortik aurrera, hone etorri nintzen, edelkraken egin proba bat, horretzeoen ezer egiterik, eta, aprobetxatu neban, eta Motzukorako jaialdi batien, etorri zen Álvaro Sánchez eta ez dakit nor gehiago, Galactic Football telesaila promozionatzera, bikoiztu zutelako K2000an, eta hortik aurrea, ni sartu nintzen, oye, puedo hacer sala? Sala da, horre gotea ikusten, nola bikoiztu duten. Eta hortik aurrera, ezagutzera eman nuen nire burua, mixerren ere, egon nintzen hor tikitaka, baita ere, 2014an internetan ikusi ditzako ez duen, nola egin zen Dragoi Bola Zeta Jainkoen batailatik eta euskaraz, niniok montatu eta egin nuen, eta hortik aurrea, Peio Artetxe gogoratu egin zen, aspaldi tirando la toalla, eta Eba Jankurenik esan zian, te van a llamar porque Peio quiere que ya convocado en musicalia. Eta gainera, handira ezagutu duran justu lehenengo egunean. Eta hori da nire hori, historia. Gero Imanol gero autorri zan, eta gero beste gero zinaten. Galdera oso zaila. Zaila alda euskaraz bikoiztea. Berriz edanak, Zaila, nik uste den dela edozein hizkuntzatan bezala. Ez dauke beste inongo zailtasunik, beste hizkuntza guztiek zailtasun berdina izango dute. Egie da, euskerak badaukela igual bere karakteristika propio bat dela entzun dezu hemen mailan baita, bakoitzak gure euskalkia daukeu. Orduan, klik hori egitea eta pasatzea euskera batura, denbora guztien bikoizteko, igual hasiera baten bai dala zaila, ze zaude zure euskalkian beti hitz egiten. Baina nik uste zailtasuna, edozein hizkuntzatan bezala, atrilean jarri, ikusi espresioa, zein den emozioa, kalkatzen saiatu, eta
eta hori lortzen saiatu bintzat, ez dauke beste zailtasun espezialik esan. Nik uste dut, nik euskaldun berria naiz, orduan, nabarmentzen da, ezak? Eta niretzat pixka bat zailago izan zen hasieran, eta Bizkaian hasi nintzen, eta nago ohituta zetak, zure Gipuzkoako zetak eta oso ondo markatuta daude Batueran, eta gu ez gaude ohituta. Bai, orduan pixkat hasieran nahiko zaila izan zen pronuntziazioaren aldean. Baina egia esan, interpretazioa berdina da hizkuntza guztietan, eta, bueno, ezakit, nire iritsiz. Ademez, eierena, ez nekien esaten eie. Osa, eie esan behar da. Bai. Osa, ez nekien nun jartzen zen, bai, osa, me engaña. Sofia, nik ere bikoizketan ikasi nun eia ondo esaten. Bai. Nik zaila baino esango nuke dela erlatiboa. Nire gertatzen zait, bai, ni oñatiarra naiz, bai, Gipuzkoan dago. Baina gure euskalkia Bizkaiara da. Ez dakik guztiagatik, deba aldean egiten dugu Bizkaieraz. Eta egia da, bai, beraiek esaten dutena, benetan egia da, eta niri ere kostatzen zaidala, beti egon behar naiz, hitzak partidua batzen, badidez, suziri eta horrelako hitzak ere egon behar naiz, konturatzeko eseak eta zetak, zeren horrek izaten diren netzat nire minak, ez da nire trampa, osea, hor jartzen dut hanka eta txos! Berriro erretakea errepikatu egin behar, berriro toma errepikatu egin behar. Eta beretako buruko mina izaten da. Baina baita ere, gero ere praktikarekin, eta baita ere antzerkian edo irratian baldin badaukazu esperientzia, hori ere aldatu egiten da gauzea, eta azkenean nik hori galdetzen didatenean, nik esatea, zaila baino erlatiboa da, zeren gauzak iratzen. Nik nire egoera propioan esango nuke, nire ama hizkuntza euskara izan da, antza dela postada bat, euskaraz bikoiztea eta euskaraz lan egitea. Netzat, zeltasuna dator, gazteleraz doblatzutekanen. Zate goza da, izatea egunero, eta derrente, abiadura baten esan barra dagozu izan esaldien, eta netzat euskaraz ez, nire ama hizkuntza da, egunero euskaraz hitz egiten dut, eta hori, netzat plazer bat da. Nire ikuskatan euskara berketzen, eta azkenen euskara bai danera maizkuntzan, nik tolosakoan ez, baina gero Sofiak aipatu eile hori, zaila. Bai. Nire amez gaizka da importante euskaraz. Esan nahi du Gipuzkoako norbaitek importante euskaraz hiru aldiz segidan oso gazta. Garrantzitsua. Nik hori esan dute. Nire kasuan, juren nira holako oso ondo esan du, nire ustez, bikoiztea orokorren ez da erresa berdin du hizkuntzak. Oain, zuk esan duzu bezala, Euskara Batuan bikoiztea, bakoitzak bere bizioak ditu baita ere, eta orduan, jotak eta teknologia eta horrelakoak ez gaude ohituta esatea, eta nire kasun behintzat hori izan da zailena, baina, behin ohituta ja automatikoki gertatzen zaigu, así que oso ondo. Niretzat bai oso zaila izan da, nire ama hizkuntza beti izan da gaztelera, etxean nire gurasoek hitz egiten euskaraz hitz egiten. Eta, orduan bai, estudian konturatu nintzen, hori S, Z, isa, S, Z, agur, eta horrelako gauzak, eta zaila, eile hori bebai, inoiz, enuen entzun. Baina, pixkanaka, eta praktikarekin, hori, ateratzen da. Claro, hor konturatu egin behar dugu,
interpretatu egiten deula, eta horrez aparte, testuan dagoena esan, eta interpretatu, eta esan duten bezala, SZ garrantzitsua, nire beti esaten diate, aiza libazo, zergatik, horrelakoak gertatzen dira. Vale. Nik dituko nuke, egia da, hemen mai honetan entzun dezu, entzun dezu, gaude batzuk igual, ama hizkuntza euskara izan deunak, igual ere kasu hori, baina meritu handia daukie, mai honetan eseita daun jendea, euskeraz ez dana ezi, eta etzekina ondo euskeraz ez egiten, etzekiten euskeraz ez egiten, eta formatzen jundia lan honetan murgiltzeko, eta fundamentuz egiten lortu dute, eta egia esan, niretzako hor Eusko Jaurlaritzak dauke asunto oso pendiente bat, dala euskararen irakaskuntza estenditzea, ondo ematea, eta bestela horrelako kasuetan, eta bikoizketaz aparte, egongo da hutsune oso handi bat euskararekiko eta euskararen ezagutzarekiko. Oso agertzen. Adol benditea. Vale. Ya lo que me faltaba. Galdera oso erraza, vale? Gehien gustatu zaizuen, bikoiztu duzuenaz, ze pertsonaiekin geratuko zinateke? Hoi erraza, Goku. Arrankatu zea, Arrankatu zea de repente. Hombre, noski. Beste norbait? Niretzat da nirekiko oso ezberdinak diren pertsonaiak egiko. Ni ez naizen gauzak, zeri da interpretatzeko erronka bat, beto bat, eta hiltzaile baten gorputzean jartzea, bere hotza egitea, edo adibidez hiltzen zaituztenean, zerien naizik ezin. Hori egitea, nola izango da, eta pentsatzen duzu eta azten zara, nola izango da egitzen, eta oso horiek pentsarazten diret eta gustatzen izan. Nik uste arrebez esamarron, gaiztokitea asko gustatzen zait. Eta errexaitezak ezakitzatik izan ba. Nik galdera hontarako apuntak ekarri ditutze, aztu iten naiz zer bikoizten dut. Osea, gustokoena, esango nuke anek zuzendutako Samsung serieko martziendista gozada bat izan. Eiteko errexa, personaje potxoloa, eta gogorrena baina baita oso polite, horra saldudan Alfie Wickers, nola zantzeria, bat educationeko Alfie. Niretzat, ez daukat pertsonai bat, pertsonai asko, bikoiztu. Baina, arketipo gogokoena, niretzat ere bai da, gaiztoak egitea, siempre me dan a esas, por lo que sea. Eta oso divertigarria da bilau on bat egitea, eta bai, Chloe adibidez miragarri Ladybug, bai, adibidez. Nik agian zuma. Nire infantziako pertsonai bat da, orduan, hori bikoiztea, nostalgia guztia dauda. Ozitan, de repente, momento de ternura, nostalgia, y de repente... Hori esan dezakegu, inciso, hori esan dezakegu, gaztelaniaz ikustuta dauden gauza guztiak, euskal bikoizgaria izan da, bikoiztu genezakela, edo bikoiztu ditugula, eta hor dago, Sofiak esan dago, beha, txikitan ikusi, da derrepente, etortzen da, urte batzuk pasata Euskal Telebistara, eta, kontxo, txakur patrulla. Niretzat izan zen Dora. Dora, Adibidez. Osea... Gaizka ditzatu? Ninja dortokak. Eta ninja dortokak, ere bai, hor dago gure Casey Jones ere bai, txelogero bat... Nire kasu honetan izan da, erdizako kasu bat, eta hauze esan Slash, 2008ko Ninja dortoketan, eta hori,
nila dotoken zale handia naiz, berez, bidain ikasi dugunok, Rafael izan genuen, osea, 87ko telesaieko Rafael izan zen gure maisua, eta hori datiko jauregi, el amo, eta nire kasuan, baina slashen kasua ere, bihotzera iritsi zitzaidan, zen hasieran, lehenengo atala izan zen, bera bilanua zen, Gordokei atzetik zegoen, zer gaztenean, Rafaeleri gaizit gertatziagatik eta slash saiatzen ari izan, usten kondarak zirela eta guzti hori, eta lehenko atal hori izan slasher gudiot bezalakoa. Eta maltzur horretatik gero pixkanaka ona bihurtzen da, Dortoke berak baita egiten du, hori Montanimani handien taldea egiten du, eta satirik horrena, etzan bakarrik ahotsa loditzea. Baizik eta, hipoiak ematen dituen eta oso divertigarria izan eta guztia, eta pena ematen zidan, zeren, slashen pertsonaia, saio zoan oso gutxi agertzen zen eta geratu nintzen gogoakin gehiago egiteko. Beste pertsonaiak egiten ditun hainbat atal eta bar, eta derrepente slashen hain ongi pasatzen duen eta ez zeukan atal gehiago eta geratu nintzen baina zan pertsonai bat hori, izan zula bere garapena, guztia, hori, hasi zala maltzurra bezala, bilano bezala, gero ona bihurtzen da, eta geratu nintzen oso gustora, eta nila dotoken zale bat bezalakoa geratu nintzen zer pena, gehiago ez egitea, baina azkenean, divertigarria da. Nik esan barroke, ze askotan da, ze kariño diozen personaje bati, baina grabatzen dezunen momentu nola pasatzen dezun baitaren importantea da. Nik ondona pasatena, eta parre gehien dutena izan da, Derby Girl, Igone, Lolau, hori oso nahi izan zen, oso no pasaren duen, eta gero baitare, asko disfrutan txakurpatu duetan, Rabel. Bai, oso politxezan, oso korala, bai, politxezan etxeko. Baina nik kariño gehiena diotena da, Malika, handu berandu, garai baten, nire lehenko pertsonai, pixuzko nahi izan zen, eta 3 hilabete ginen hori grabatzen da, horret kariño handitzen personaje hori. Nik bai, barkatu. Nik dazkat pila bat, eski ezin dut bat aukeratu. Zuek esan dezuenagatik, Andrea Sofia, ez egizun gehiago esan duen da, pertsonaiak dakan niretzako izan nahiagatik, txikitan ikusten horako niretzako da Heidi. Osa, niretzako da Heidi? Heidi azkeneko pelikula hori da, Heidi katamotzaren erreskatea, niretzako izan da top, eske ez txikitan ikusten hon, eta bueno. Eta baita ere gauzitzean, Heidi baino urte batzuk, bi urte lehenago, baita ere Chicken Run, norbait gogoratzen da Chicken Run, bale, pues Netflixen atea zuten Chicken Run, hori da, eskerrik asko Mikel. Eta horrela kastina egin un moli bikoizteko, eta baita ere izan zen, eske nijo nintzen, nire herriko kulturetxera pelikula ikustean nire eskolarekin. Eske, que fuerte! Eta hori. Gero dazkat pertsonaiak, eske, kriston txuleta ekarriret barkatu, ez azteko, ibala bezala. 2023an estrenatu zen zinemetan migrazioa. Bidaia atezina, migration. Eta egin un pertsonaia izan zen Gwen, zala, ate txikitxoa, eta pelikula, izatea ez da superpotentea Illumination universalekoa, que por si es como guau. Pertsonaiak zezkan, bikoizketa prozesua izan zen politaz, izan eskatu ziguten por lo que sea, pertsonaian ahotsa ez izatea super agudo, estridente, horrible. Eta orduan, umea da, baina ezin etoz gehiagi gora. Orduan zein dezakegu, eta orduan, erabaki genuen bere izkera izatea, ume baten antzekoa. Eta adibidez esaten genuen, azete zaude, bezakada bat
Eta horrela, eta orduan. Oski, hori izan zanetzako baitare opari bat, eta gero zinema jo nintzen ikustea, eta asko gustatu zitzen. Ez dakit. Eski gauza asko azkera apuntaduta. Baita, gero baita ere niretzako kariño handi hartu diot, anek esan duen bezala, baita ere Emiliota, eski gauz kriston parra botatzen genituen hori grabatzen, mesedez denboraldi berri bat etortzea, ojala. Eta baita ere, BAMP telesaileko bideoan ikusitako Oli, izan zelako nire lehenengo pertsonaia lau denboraldiz, luzenetarikoa, eta historia oso polita da, eta ez dakit, oso polita izan zen, eta beha, Santi, mutila, eta estena oso politak ingenituen. Bai. Eta, nukateko ere barkatu, ketxafa, gero baitaren genuen, ena ziur animean, uste dut ez barkatu, Osa, nire oso jarrita mundu honetan, My Life Me, nire bizimodu zoroa. Bai, nire bizimodu zoroa. Bale, egin un birtx pertsonaia, eta bikoizteko zan, super divertigarria, bapatean hemen gero beran, gero triste, gero poz, emozio guztiak lantzen zenituen take berdinean, eta hori oso polita izan zen, eta bikoizteko super divertigarria. Eta azkenik, barkatu, eta azkenik esako nuke, Upright telesaileko Meg pertsonaia, baino izan zarako kriston erronka hori bikoizteko super zaila egin zitzaidan, baino aktorea kriston aktoraza da, Mili Alcock, kriston papeloia egiten dugu, kriston pertsonai polita, eta oso zaila izan zarako, eta prozesua izan zarako gogorra, baino asko ikasi, eta oso polita izan zan. Eta uste, jazta, ez bada behiratuko, Bai, barkatu, jazta, Bai, arrazoi, bale. Ni esan dizuet, bat egia hartzeko, notola repertorio. Ezin da, begatu ezin da. Ja, badaki. Osea, ni esan dut, erraza izango da, ze beti daukagu alguno, no? Osea, ni bi esango dizuet, azkar, niretzako nire lehenengo protagonista tonton izan zen, Dinotraken. Me vino de rebote, baina oso ondo pasatu nuen. Eta gero, hor ikusi duzuen Bilan azazu Parisen, telesaila izatez, ez da, baina Jeffrey Chase, Castle Rock, ez dela, aktorea, ez da aktorea, hip-hop adaria da, baina sekulako erronka izan zen, eta nik uste nahiko ondo geratu zala, eta horregatik oso pozit nago horra dela medio. Ez dakago ia denborarik, orduan azkenengo galdera bat egingo dizuet, azkartxo, eta da, badaukazu inolango esan daiteken inolango anekdotarik, ya se me traba la luna, inolango anekdotarik, minutu batean, 30 segundutan. Hau esan, nire lehenengo egunak bikoizten ni hasi nintzen Donostiko rek bikoizeta estudioan, eta gauz esan, hori, ez da, Kiko zidala, Chicago Fire dutako telesai baten interpretatzea, eta esan eszena bat, nire pertsonai baten azkenengo eszena, eta grabatu ondoren, berak esan zidan, ikuste duzu beste pertsonai hori datorrena, orain zuk egingo duzu. Eta nik, klaro, geratzen nintzen, txatxetan ari da, ez da, ikustu Star Warseko Batmanen memea, ez da? Horrela geratu nintzen. Pertsonai hori egin dut. Bai, esan nuen zena hortan hiru pertsonai zeuzela, ez da? Eta bi pertsonai horiek batera egin behar dituen zena horiek, gero bigarren pertsonaian esena guztiak egin behar ditut, eta hirugarren pertsonaiaren, zetik, klaro, erderazko telesaila zan, bakatu.
telesail hori Madrilekoen aktorekin batera egiten genuen, eta hirugarren aktorea, pertsonaiaren bikoiztailea Guillermo Romero da. Ez dakizuen, claro, ni bikoizetan lan egiten da bez, badakit norden, baina ez dakizunentzat Oscar Isaacs, Henry Cavill, bai? Eta Chris Pratten bikoizet aktorea, bai, berarekin egin ezena hori. Eta, bai, hortan, bargarria zan zeren, claro, ez zarako bi pertsonaiak egin ditulako, baizik eta hortan kultura, esena hori egin ondoren kulturatu nintzala, bikoizet egiteko balio dira. Nik, gauz zuzen ari bat nik uste izena esatearekin jadanak parra ingo dute eta da Josu Mitxelena. Un personaje. Eta berekin anekdota, nik behintzat oso rollo nagoet eta kriston parra egoten ditut. Eta, danak dauzkagu egunak que no das pie con bola, desastre hutsateatzen zaizu dena, eta teik batean saiatu, eta alako baten bontatzea joan behar naiz, eta de repente bukatu nun burua Jupiterren, más o menos, aztu nintzen nun neon. Eta hasi zan personajea, y al rato yo, eta soltatze egin Mitxelena, para. Te voy a explicar la base de esta profesión, y es meter la voz en la boca del actor cuando la mueve. Desastre, hoxe nire anécdota. A ver, sin más, azkar. Ez dakit bakitzen, baina gu lanea jute ganen, normalen ez dakigu ze tokatzen zaigun grabatzea. Eta, batzutan, aiatzezea eta tokatzen zaizu, edo kantatzea, nahi pio, gustatzen kantatzea, baina, derrepente da, kantatu inbat. Beste batzutan, sexu ez denak, esan dezula, ostela, tierra tragame, eta, oixe, osea... Ni egon baten konbokazioetan teik bakarra egiteko, gotziko sortxietan, nintzen, teik esan zen, Heil Hitler, eta gani, hori superable da, a ber, nik amaiek esan duen bezala, jute ganen ez dakigu ezer, eta nire anekdotariko berenak dira sexu extenetan. Askotan, gaina, hango zuzendariakin, alemuruakin, batzen naiz azkeneko zuzeri da, azkeneko rekurdoa, grabatzen, gaina, serie hortan, nola zan seria. Berdin du. Estenak oso luzeak zian, etzian inoiz bukatzen. Eta orduan, tartean, grabatzen, en plan, gimiendo, a tope, eta horrela egiten teknikoai, horrela, eta baten, esaten bale itxuen pixkat, eta amerikan hartuko dut, artiko horrean jarriko. En fin, eta gero, ikustea jutezeanen, agian hartu dute nasketan erabaki dute originala hartzea eta zurea ez dute jartzen dago. Hori askotan gertatzen da. Bai, baina ikusi den serie hori eta ondo behar zen. Oso azkar. Amazon Primeko telesail, beldurrezko telesail batean, FX-en, la de la mano fue horrible. La de Talk to Me, nola zen, la de la mano. Hori, esa es otra anécdota, baina, protagonista bat egiten ari nintzen, horrelako, Talk to Me film horretan, eta nik izugarrizko kakati bat nahiz. Eta momentu batean oso take explícito bat zegoen, gore a tope eta nik esan nuen teknikariari. Mercedes, bota, behin,
eta egingo du, behin, eta egin nuen teiko osoa horrela. Horrela. Eta, bueno, FX-en ere bai, telesail batean, Amazon Primeko telesail batean, beldurrezko telesail batean, ere bai, zegoen, normalean Amazon Primeko produktuak, marcas de agua eta hori guztia, bueno, la pantalla totalmente en negro y las marcas de agua, no veíamos nada. Eta oso konzentratuta nunen, a ver zer gertatzen, bueno, eta de repente jumpscare, pero un jumpscare que el teknikaria, osea, bote bat eman zuen, osea, en plan, hostia! Goizeko 8:00, o sea, yo no estoy, o sea, a mí me tienen que pagar más para esto. Bueno, hau amaitzear dago, eta nire azkeneko anekdota izan zen, hemen dagoen mutil batekin, bale? Bea etorri zan mixerrera, zerbait ematera, eta de repente, Eba Ojanguren, bale? Makunikulkin bakarrik etxean, songoten, hemen, eta es muy dicharachera y muy así ella. Eta de repente, atera egin zan, eta esaten du, ¡ay, va la hostia! El Joseba gordo y el Joseba flaco. Eta mi esaten, yo también te quiero. Así que ez dakagu denbora gehiago, gustatuko litzaiake 2 ordu edo 3 ordu egotea hemen zuekin, ze pasada bat izan da. Osea, niretzako hau oso garrantzitsua izan da egun honetan, garrantzitsua, bai, no, pero Eba me diría, ahí sale para hacer que repetir. Orduan, bueno, eskerrik asko guztioi etortzeagatik, eta azkenik, bueno, nik uste, naiz eta gure pertsonai asko kamen jamea ez egin, bale? Denok atxetuko gara mesedez. Gaizka, no te partas nora. Eta denok, guztiok ere, jame bat egingo edo, ezta? Ja! Bat, bi, ta hiru. Gaizka Plus? Gaizka Plus? Valoración. Bueno, mila esker, azkenengo, hor ikusten duzuena neukan Dragoibora ikasti esker banatzeko, baina ez dakit nola egin dezakegun. Orduan, zebat zaudete, a ber. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 amabi zaudete. Flipante! Claro, sakaban dut eta zaudetelako, Dragoibolak ezala eta badirudi gutxi hau daudela. Nik aprobetxatuko nuke, hau antolatzen duten bidartean, eskertzeko honea gertu zeaten guztiak, ze Euskal Bikoizketak egia da, ez duela praktikamente inoiz jaso beharko luken errekonozimendua, nire ustez gintzat. Etzaio ematen medioetan beharko luken espazioa, ETB asunto oso pendiente bat dauke Bikoizketakin 2000 eta pikotik aurrea, eskerrako guen pixkat pia jarri dituzte. Baina benetan nik uste euskeraz bikoizten dana eta euskeraz entzun dezaken jende guztia baloratuko badu Euskal Gobernuak eta inkluso Espainiko Gobernuak zerbait beraiek badauzkete etxeko lanak egiteko. Sekulako jasopena, jendeak oso ondo jasoko luke,
hor daun eduki guztia bikoizteke oanik pendiente dauna, eta nik uste dut errekonozimendu hori Euskal Bikoizketak mereztu du. Eskerrik asko da. Y gira la ruleta y gira y gira. Ah. ¿Y dónde te ha tocado? En la tómbola, antojitos. Hogeita bat. 2-1, bingo! Unai, Bueno, segituan, orain hizkuntza aldatuko, Ahora, a continuación, voy a dar una charla de Super Sentai, que sé que muchos estáis por aquí, que ya os veo las caras. Así que no os vayáis, porque hay más, pero no mejor, porque eso es imposible.